Momentuan, Bai, bagoazia. zerean. Goizerokaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunak prest ditugu, eta ostegunero bezalaxe, teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte, sustatu.eusen, horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu, irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Luischo Fernandez prest, egunon, Egunon, bai. zer moduz? Bueno, joan den astean sorpresatxo bat iragarri Bai, genuen, eta, bueno, atzerapen bat bueno, bale, egon da. ados. Enuen bete teknologia berrikuntzen arauetako bat, eta da, ez iragarri aldez aurretik. Da honean, bota, Hori da. eta, bueno, espero du Bueno, datorren baino, asterako, baina, bueno, bueno, ikusiko dugu. iritsiko danean, inauguratzen danean, Horixe. aurkeztuko dugu hemen ere, zer da. Primeran. Bueno, ba, hori argituta, Luistxo, partekatu dituzue albiste gehiago eta kontu gehiago, Bai, sustatu.eusen, eta gaurtik, bueno, software libreari erreparatuko diogu gaurkoan. bai, albisteak izan dira, lokalak Mhm, eta globalak. vale. Lokalaren aldetik, ba, joan dan ostiralean, iragarri zan, Eusko Legebiltzarrean ekimen bateratu bat, Bai. ba, hiru indarren nagusienak, koalizio gobernua osatzen duten, jaurlaritza osatzen duten EAJak eta PSEek batetik, eta bai, EH Bilduk ere Mhm, bai. Eta hezkuntzan software librea sustatzeko ekimen bat, eta bueno, ikusi genuen zertzen, eta pieza zehatz bat da. mhm, Iradi izeneko irakaskuntzako software libreko irakaskuntzako plataforma. vale. Horrela deitzen diot. Mhm. Eta Bueno, zuek hori partekatu zenuten, baina gaurkoan, edo atzokoan ustet, bai, azaldu duzue zer dan iradi baita ere. bai, pues, ikertu genuen pixkat. Mhm, Lehenengo, bueno, pues, ba, proposamen hori hola zijoala, da legebiltzarrak eskatzen diona hezkuntza sailari gehiago mhm, horretan inbertitzeko, eta pentsatzen dut horren ondorio bat izango dela, emendakinen bat, bueno, emendakin edo provisioaren bat aurrekontuetan hori lantzeko, ze ados. legebiltzarrak eskatzen badio jaurlaritzai zerbait egin, bueno, pues, Ja, bai. diruare behar da Horretarako. egiteko, ez? Bai. Beste ekimen batzuk izan daitezke, ba, pixkat bestela etereoak, baina, bueno, hiru alderdi horiek horretan ados baldin badaude, ba, Mhm, gauza batzuetan ez dira ados egongo, baina puntu hau, ba, importante iruditzen zait. Bueno, eta orduan, hasiera baten, software libre hola dana eta betiko jaurlaritzan, bueno, ez lehenengo da, urratsak dira. ez da ere, Ah, bale. Eusko Jaurlaritzan badaude software libreko ekimenak eta datu libreenak, Bale, bueno. eta dana ez da itxia, eta, bueno, morrontza handiak dituzte, funtzionario gehienek erabiltzen duten softwarea Windows da, Mhm, bai. eta beste hainbat gauza, lizentziako softwareekin egiten dira, alternatibak egon arren, Mhm, baina, bueno, ekimen batzu badaude, eta hau da hoietako bat, iradi izenekoa zan, mhm. eta, bueno, behiratu dugu zer den, eta hori ere, ba, hori, atzo beste albiste gehigarri baten atara dugu, eta e, pakete bada, ez da programa bat, Ah, da bale. marka bat, esan dezagun, gehitu diotela osagai desberdinei. Mhm, Em, Halako software suite edo pakete hauek, ba, bueno, integratuta izaten dira. Ba, Microsoftek eskaintzen dizu Microsoft ikusi bai. bost izeneko gauza bat, eta hor daukazu, Mhm, ba Word eta gainakoak kudeatzeko gauza, eta bai. Outlook edo e-posta, eta lehengoan esan genuen Teams delako zera. Eta orduan, pues, baina hau da pixkat beste erabateko retal egina. Ez da Mhm, etxe bakarrak edo iturri bakarrak sortutako tresna bat, baizik eta
adibidez, egon gara dokumentatzen eta ikusi dugu. Adibidez, dago moduloka osatua bezala. Dago Mhm. modulo bada, ikasgela virtuala eta ikasgaiak kudeatzeko zerak. Online ikastaroak egiteko Bai. edo online ikasketa prozesu bat antolatzeko. Eta hori Mhm. dago oinarrituta Moodle izeneko softwarean. Moodle bada software ezagun bat irakaskuntzan, Bai. UEU eta hola erabiltzen du, eta Moodle euskaratuta dago, bere bertsioak eta bere modulo eta bere osagai gehienak, eta MUTEU izeneko biltzar batzuk ere egin izan dira, eta iazko biltzarrean aurkitu dugu dokumentazioa, han aurkeztu zelako iradin nola Ah, izan bale. integratzen Moodle euskaratu hau. Mhm. Beste aplikazio bada Nextcloud izenekoa, eta honek da dokumentu biltegia Bale. partekatzeko. Googleen Google Drive moduko baten antzeko zerbait. Mhm. Ofimatika tresnak ere badaude integratuta, Kolabora eta LibreOffice softwareen Mhm. bitartez. Bideo bilerak egiteko izen bat enuena ezagutzen, Big Blue Button izeneko Ah, gauza bat begira. dago, eta e-posta ere bai, eta orduan, halako pakete oso bat eskaini zaie uste dut erabili dutela, 5 ikastetxek, Mhm. 2024an, eta bueno, pantalla irudi batzuk eta hola ikusi ditugu, bakoitza bere instantzia dauka, Mhm. Bale. personalizatu dezakete modu batean, baina bueno, danak daka itxura, halako Antzeko itxura bat. kolore turkesa batzuekin Mhm. diseinatu dute, eta orduan ez duzu ingurune batean zaudela zertzen dizu, ematen dizu segurtasuna, eta proposamenean bazegoen, legebiltzarreko proposamenean bazegoen esaldi bat, Bai. izenburuan, hizkuntza sailak Googlerekin sinatutako hitzarmenak EAEko hezkuntzaren legea betetzea bermatzearen inguruan. Eh, Mm, Google zertara zetorren aipamen hori? claro. Egon dira, kritikatu izan dira hezkuntza sailaren Google dependentzia batzuk, Bai. ikasleei eta ematen zaiela Google kontua, bakarrik Chromebook izeneko trasto batzuk banatu izan direla Googleekin lotuta, baina ez daukatenak euskarazko bertsiorik, eta Mhm. Google dependentziara joan dela ikastetxeetan zera. Eta ematen du, izenburutik edukira ez dago konexio bat, ze edukian ez da esaten, esaten da iradi bultatuko da, ez da Mm. esaten Google kenduko da. Eh, Ja. Baina, uste dut, norabide Horretan horretan dikola. dijoala, Mhm. burujabetza teknologikoa hitzak ere ez dira aipatzen, baina, bueno, uste dut kontzeptu honetaz hitz egin dugula bezatutan, Bai. eta hortxe doala, eta orduan, iradiren deskribapenetan ikusi dugula da, zerbitzariak Eusko Jaurlaritzak mantentzen ditu, Mhm. hau da, Euskal Herrian daude, eta uste dugu egie elkartearen baitan daudela, Eusko Jaurlaritzako informatika elkartea da. Vale. Eta erabiltzaile kontuak ere hezkuntza sailak kudeatzen ditu, badakilako ze ikasle dagoen zerean, orduan datuak ikasleenak bere, bueno, esan dezagun jabe legitimoa, edo nolabait esatearren, Vale. kudeatzeko baimena duena da, matrikulatuta dauden ikastetxe eta hezkuntza sistema publikoan ari garelako, Mhm. delako sistema honekin. Eta, orduan, pues, bada burujabetza esateko moduren bat, ez? Bai, bai, bai. Eta, orduan, 6 ikastetxetara, gehiagotara zabalduko dela, Bueno, eh, eskaerak egite esaten du pilotua zabaltzeko, eskaintzeko ikastetxeei voluntario gehiago sartu dadin, eta urtea amaitu baino lehen, ebaluazio bat aurkeztu dezala hezkuntza vale. sailak, eta, bueno, pues, uste dute optimista izan gaitezkela, 6tik nik ez da izan batetara, baina orokortze batera Mhm. pasatu daitekeela, ezta? Eta orduan, Begira. Bueno, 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 pues albiste on bat. hori da, hori da. Edo guk Eta, horrela baloratzen dugu. bai, software librearekin zerikusia duen beste albiste bat ere, ez dakit nola Bai, esaten da, GIMP edo GIMP? eh, harrapatu nauzu. Ah, bueno, ba GIMP edo GIMP, GIMP.
GIMP, gebiguna esango dugu, Vale, geologia esaten dugulako Euskara Batuan. ados. Bueno, baina igual okar nago. Izatez, akaso zerbaiten sigla ere izango da, zen normalean, eh, eh, Izan daiteke, hitz bai. larriz idazten da, baina harrapatu nauzu guztiz desinformatuta. Erridikuloa egiten hemen zuzenean. Ba, ez, Bueno, ez. berdin dio. Bueno, GIMP da software libreko Photoshop. Aha, Eh, vale. eh, Photoshopatu da aditz bat, ez? Bai, Baina gaur batzuek egun bai. photoshopatzen dituzte gauzak beste tresna batzuekin. Aha, Beste irudi manipulazioko tresna batzuekin, ez bakarrik Photoshoparekin photoshopatzen da. Ulertzen bazaitz, esan nahi dudan. aha, Eta bagib da software libreko tresna. Eta iritsi da 3.0 bertsiora. aha. E, Gauza batzuk bertsio zenbaki asko ukitze dituzte urtean zehar da hola, baina Bai, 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 bai. 10 urte pasa egonda 2.0, 2.2 mailan GIMP delakoa, baditu 25, 30 bat urte tresnak, Mhm. honezkero, eta, bueno, bai iritsi da, esan dezagun, garapen maila zer batera, funtzio tekniko batzuk eta azaldu ditugu, eta erantzun digute, jo, hau behar genuen, gau, funtzio ez suntzitzailea, hau da, aldaketak egin ahal izatea, baina gero danak berregitea, eta, bueno, nik irudigintzan eta diseinuan gauza askorik ez dakit, baina, bueno, Photoshoparen indarra, beti diseinatzaile batzuei entzun izan diet, ez duela. Baina basikoak bai, eta du, Bueno, honezkero gauza bat, Photoshopak behartu ditu, erabiltzaileak bere enpresa matrizearen bitartez, dela Adobe izeneko bat, bai, gauzak online egitera. Eta hori da. orduan zure Photoshopa gero eta gehiago dago, eta tresna aurreratuak eta hola, baina da Google Drive edo holako bat erabiltzen dugun bezala. Ez da, sarean dago, online Hori dago, da, bai. Mhm. laino horretan dago, ez da, ez dago zure ordenagailuan, eta zure edukiaren jabe eta nolabait ere sinatzen duzun Eta bai, txiki bai, hori, bai, bai. txek eman behar diozunean, Adoberi ematen dizkiozu gauzak, eta, bueno, dana online egitearen ondorio horietako bat, dependentzia hori, Adobe da, enpresa bat daukana sede bat, egoitza, Kalifornian, beste batzuk Bai, bezala, San bai, bai. Jose hirian, nik uste dut. Eta orduan, GIMP da programa bat, eskola zaharrekoa, norberak dela jabe, berak egiten duen lanarena. Mhm. Eta hori ona da, eta gainera gauza bat, 3.0 hau, lehenengo Bai. egunetik euskaraz dago erabilgarri. Bueno. Pantalla irudi batzuk erakutsi ditugu, Mhm. zerean, eta, e, bueno, kasu honetan, tresnen izenak eta menuak eta elementu gehienak azkenengo urteetan, erabiltzaile voluntarioen bidez itzultzen joan diralako Bai. izan da. Ez? Mhm. 3.0 honetan, nik zer daki, geruzak, kolore balantzea, Bai, bai. itzalak, barrutia, argitasuna, egin naiz irakurtzen Bai. eh, ze elementu agertzen diran hemengo menuetan, bueno, pues, Mhm. guzti horiek euskaratuta zetozen, Mhm. ez da egon hemen berritasun handirik, GIMP euskara zegoen, eta bertsio berria ere bai. Hori da. Eta, bueno, badugu gure zuzendarik eman digu azalpena, Bai? Imagine Manipulation Program, esan nahi duela. Eh, eh, Imagine Manipulation Program. Eta IMP. zerako G? GNU jarri digu letra GNU, larriz. Hori da, vale. GNU da software librearen ingurune nagusi Vale. hori da. Begira, ba, Orduan, GNU software libreko irudiak manipulatzeko lotzeko programa. programa, oso simplea. Hori da. Vale, eskerrik asko zuzendariari, ni baino Hori gehiago da. daki gauza askotaz. Askotaz zuzentzen gaitu, eta Bai, bai. informatzen gaitu, gautu gehigarria egin, Bai, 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 bai. Noski, noski. eskertzen dio. Beharrezkoa. Bai, bai. Ba, hementxe hori izan dira albisteak, gaurkorako genituen albisteak. Bai, bueno, izteko uzten Bai, badiazu, esango dugu, otsailara aipatu genuen gauza bat, chatbot ebaluatoia,
Hori da. hola, hitz zentroak berriro jarri duela martxan. Eta Izena eman behar dela. hori da, izena eman, sariak daude, parte hartzaileen artean, bueno, gehien editatzen dutenak eta baita ere zozketaz, eta latxa, superlatxa bat sartu dutela, 70 bilioi terminokoa, ikasi dutela desente lehenengo ebaluatoitik, eta oraindik Bai. gehiago ikasi dutela, eta hurrengo urratsa izango dela ja emaitzak presentatzea. Hori aurreatu diate niri azpiko kanaletatik. Eta Mhm. orduan, parte hartzera gonbidatuta, bilatu hitz zentroan edo sustatu bertan nola Albistean konektatu. bertan estekak ere, badaude. Mhm. Ba, Luistxo, mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Hurrengoan, akaso sorpresarekin, eta, Bueno, eta bestela ba ez. hori da. Ba, eskerrik asko, Luistxo, ondo izan. Vale, agur. Agur.